Baitzo egitxua esan behar duzu, zezuek irulagun zinen, apaize egin gero, hoeta malorutz, eta irulagun zinen, zeu koldo, estaniz, ez espirezu, dundi zoi esan, eta zelan ditu. Ordu nekoke ametzan egituna jarrizia, ezpegidia, koga maitxu gendun, eta ezpegidi izan, da kaleskale orduan salbuespen egoera zan, ez da baztezion, uste do, ez da irunaka, labosnaka baino gehiago ezin zara ibili kalien egolako zauz esan, arabe. Eta orduan, hor lagutek, taldeka guten ginen. Eta horre, indiak ez dugutek izan parien, dendian parien goi izela, berako nire eskerretara, ni ardizien da eskumetara, ez da nizara esketan, nirekuar. Piston zizien ez izan, da, jeri izkunek, zerak guardazo bilek atiniot zanak, trikorniotak atia zedune, guardazo bilek jeri izkun da, durrera batzuk partari da. Ikina honen zuen berbari bintzat jeri ikusen ahan bakarrik. Eta, kaminu paseu eta duinen kuartelera, egun espablo itxu gainera igumentun, ate ondora, ustedes pasetako zen duten eskuaz sartu barro lan bera hori bixia. Eta gori, ustedes kien ezari amapu, zan eskuen. Da hori izan da, baketxu ginen zuzuk hortan. Da, nik uste buelta momentu nik alan debete gormuti, ja aurre dut, debete lehen, bide espaloitxik bajau eta tiruen zuen. Zarazketak esaten dut ze, beri ingontzela, berai barroleko kinu egitzen ego, hasik nolak ego segik, berai barrol da, pauso bat, eta urte eskin nazen jamar. Buelta momentun, buelta egon da, pauso, irure gortuko tiru entzun gendun, ez gendun ikusi besterik. Movimentu kristalien izkat, kristal transluzido horretariko ez ziren. Eta atzetik idozen nagoen. Atzetik idozen zelez, debakue, nupiko harrak zerak hori farakire eta txupaz beste, nuziko harrak. Da harek tiru entzun gendun nien, gelitzu ginen kaunio errizien, edo kaunioan ertzien, zerrein, harek tos mehatzetik pixko torrezien, jauzten ikusti ben antza, edo esplikazioetan, darek sakak edo ginen usten. Sakak, guk ginen usten, guk eskenden ikusi ezer, baina ikusi ginen jauzten antza. Atetik urten eta balut, zebat jauzi zen, guztu zerro. Eta, ordureko ja urten eban, ordureko urten eban guardia batek, atine eguen guardia zobilek, kapadun, katrikorni edo guardia zobilarek, urten eban, bizko urten eban, tximizti bineo baina urten eban, eta otamoleko horrin portal baten ate joka egun, antzaren mediko bat egun, mediko bat izan. Donuzio. Da hori, otamoleko esartu, ikakatik egan akun, esplikeu zer paseu zuen, hande usan irakake batzuk, ari esplikeu zer paseu zuen, da ez dakit, hori, geokizena porre esplikeu zen horrei, eta gero ja berretxura batzuk esplilatarrak etxera eruin duen, irekaz nire, klar, pasetek, gure burua, eta hori, gero handik pixa hori izan duten alen, eta ero, gareien hori kuartelien, batek klasi hartu euskuen, Bardinia. Eta ane usan guarda zubili. Hori, batez hori Pedro García Patxeko zen, bera eraile bana. Eta ahi zen, guzen dut ikusi ezer, baina ahi zen. Are behar ane usan. Deklarasi nire hartu zuen, ez dakit zein momentutan, ez dakit pixarman itxemazen montaron, ala, han kuartelien, gareñako kuartelien dino, kuartel militarra zen. Ezen euskuen, que la Benemérita denunciaba a Luis Arriola, pero como está afinado, pues no prosigue el procedimiento judicial. Horretaz gixo da gixi, arxeketan. Bueno, igual hago herriak, edo batxe bada Begoña testigantzio da, Begoña horretu dago zana. Bueno, nik esango ginen lanik egin kordu
guetietatek duen movimiento komunista bezala izan. Eta gure arduradune ordu urte izan, Carmelo Landa. Eta hori itzanin, mundu itzanin izan zen, xako bat, zapature. Bi ondo endazenago bat, enalea ziuna ezaten da. Guri abizaskun horri bat zutazen daige goldoa txik. Zaten goldo zela nilabe, zelako guztiz xira, da horren gai. Eta orduan horrexak egizatuko zuzenela. Bin pentsatzen bat, zapatu zanela, horrek horrexok, errexan, botatea mila milero, nahi gertu nik botat. Hanek zaten dauze, zapatu zanela domeki. Orduan domeki bazan, domeki xantzan enterruko gune, ondo enterruko gune, dometan jontzak ondo enterruko. Orduan enterruko gune nezan esan, orduan izan guztan urreko koazti, horretxean zezkazak horretan, egin zapatu da baino. Parpite. Ardu gendu zen, boltzan, pila bat horri, betiko molu botaten gendu zen akalik niorezegoa, eta bueno, botaten gendu zen kamionaz pixetan, da entradetan, da beran gehi ezkapata. Da ia zen gure atzetik, ze gure lagunen lore behia ordunako detenute ezkapata eguan, zuzuz muaz da, guan gendu zen. Ardu gendu zen horrexak, eta gire aziko gaz kaminaz pitxik, botaten, horrek horrexok. Eta ze ginen da, konturatu ginen, are konturatu zen, hortxe helena denbi eguan hautsoa umin denbi zana. Eta gizon behi, eguan zenera, umeden da behi eta. Zan dut, da nina eskuz hartute botzan, jaurrexak botateko kali. Eta hanek izaztan zen, zan, bada entzunitzen da, konturatu ginen, izan da, aurra ertzek edu. Itxura ezkazatak arret, Dios, buelta ego. Horrek itxura ezkazatak, iketu buelta da, eurak izin, zaparazio dezin. Ara egiztiko duzu betxizzer horien, ezango ero egoneko akterina trabako doretxute. Tako guentik edo da, bueno, karrixan botako, kontun botako. Angixu zen, otzakara horrixaz. Alako baten, konturatu ginen, otamalakoan, eura pixak, aurreak duzurela, Txon Martina, sekretationek. Ai, kuarteletik pasabia hontxe, da botzaket, da honeko atzeritan. Justo argitxozko bat aia azkun, justo ANNH, Antoni Porru. Da, ona ezatzen alabia izazkun hona, eta ze, isiko bezan dauze, biajeko boltzi eruteko, eta ordu detxeat, bai, edarto, ordu detxeat orkoaz. Horek izan atxeite brazatzen, orte egin dut, atzea eurak, beta, zuelta. Zartu ginen entradan da, ordu detxeat guinan da, kapuka amapilarrek asko launtezku nolako horrexak ginen, berak izkutata zuen monorrixa egiten bazko ez. Eta esan gentzan amapilarri zen, hauxe bazaten da, eta honeko horrexok errezea izan zutan. Tuan horre guzti, eta amapilarrek zutan erretea gauzak. Gortun tranqui, xertiaren zioituan, eta tranqui. Eta hori, bortzi hartu gendu biagotzan dixagoaz, urte gendu ni entradan, gogixan. Zaben du noren teoreatzen izatuz. Baina, tranqui, joaztu zutan. Angizu zen, da, kuartelean jainari, agarrazkun bixoen, kuartelean zartu batxu zen, ekskuntzaz, zartu batxu zen barrurante, bena, uzmontzoz ezazkun, ata gotza. Eta ilustrazio. Akar egin ditzu zen alantxe bide. Dari, gaztetazune esaten da, zinoi derecho, pero ¿por qué no sale de eso? Ote hori protestate, azibitxankako hori buru. Eta, hori momentoko hortxe salbazan da, hori xare doti, hori da pasazko behin. Nahiko izan da. Eta Jose Antonio Guerrero da, bai? Eta bai, egunon. Konta horrela ibete honin, nintzen arrotako lehendaki gortezko. Itxan zanbaixak, eta gero zapatu nero guzti parat dagoan, domeken dagoan partidoan, Forja gaztizku, Forja Zapabezaz, enpresa bazan ekipo bat daukan, gazteizku zen. Non partidu nakran zer zan hori baina partidu garrantzizku zen. Entera ginen, bueno, hemen egon egoria zuk zuen partidu ez dugu ezin zako batu. Baina, bertan domeka zan partidu, enterroko egune, eta orduan enterrainan ez da inundik euda Forjazuk etorri nuzien. Partidu goratzea, partidu nahi dela jugatu, ze pasan zaka egizien, eta aurrean ez bena jokatuko behar egizien. Orduan guretu zortean dixe, gertazko lepaile Ibarreko butikoa, Alberto Osoro Garai. Haren batzuk estatu gure jote zinaze
zan mutil bat, isirin dut dira. Epail jaztezan ibaltzez, transformatxo zatutan. Eza persona, kapun zen, persona trabaizen gena bera, eta etorre zen Alberto, zen Alberto hau pasatzen da, guz usukatzen. Orduan, ezan Zaldopezarren. Zaldopezarren agukan konpuerta bat, itxitzeko, diritxeko, ezartzeko eta atatiko. Amentxeguan errixun pare hauen. Orduan zantzak Alberto, bari buruz du, eta engo buena da, gure ezartzen da. Ia beteten da. Hori txarra zoko dune hori bari pizan altzaten. Berak esaskon bai, berak alda guztikoa ebalat, esasko gauza kapitxana omen da, kapitxana zan ordo Javier Ladari da. Da bai, jarritza bat orteko zera, aktif firmateko eta kapitxana dute. Eta zuek, orduan aldatzuk izango zen, zandupenak, oliotuk izangoana, irupizau dut zen. Da horreran aldatuko toki zegoan gainin, arbitron aldatzeko toki zegoan gainin egoan. Eta gure izaskun dano pentsauteko. Eta bat zekin zahatia duteko, zapatak diretibu guztik atxega bat zen, orduan gaztek ginen daro. Eta zahatia dateko. Orduan entorren nure gero, sekule esan beteten. Eta forkasko gaila zen, esan zen arbitroai, han ez dara futbolistaik eta partidua irabazi zemoteko. Eta arbitruk ezetz, Alberto ezetzen ezetz. Bostean da ez dara, negur guztitxuaz. Kapitxana, ontsi bagar gora. Eta kapitxana bat gamen da kapitxana. Eta orduan nara, txegori, lortu genuen, partidu esko katzi, eta izekatu zigorrek, eta izekatu zigortxiz. Orduan zigorra berdu zingorrek, eta horantxeko hartu dut. Ez ez du gertazko denako, Alberto zoro garai, eskualdu nahi bartzerrak, eta personez, ulertu ega zebazetu zen, eta horretu. Vale,